Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan arrazionalizazioa praktikatzeko adibide hauek prestatu ditugu. Lehenengo adibidean, kendu behar dugun erroa biderkagai gisa agertzen da izendatzailean. Eta errokarratua da, beraz. Erro hau deusesteko egin behar duguna, erro beragatik biderkatzea da, bai? Beraz, bi, bider. Erro hiru, bider, erro hiru. Eta zatikiaren balioa aldatu ez dadin, zenbakitzailea be, adierazpen beragatik biderkatuko dugu, bai? Baina kontuz, zenbakitzaile guztia biderkatu behar dugu. Beraz, parentesiak erabiliko ditugu, bai? Izendatzailean erro hiru bider erro hiru da, beraz, bi bider hiru gelditzen da, bai? Eta zenbakitzailean erro hiru bider bat erro hiru bider plus erro sei bai? Bueno, erro honetan agertzen den 6a deskonposatuko dugu, ea laburtzerik daukagun, beraz, bi bider hiru, bai? 6a bi bider hiru hau izango litzateke, eta izendatzailean bi bider hiru. Hiru hau atera dezakegu, beraz, erro hiru gehi hiru erro bi, zati bi bider hiru, eta ikusten dugu ezin dugula simplifikatu, bai? Zenbakitzailea eta izendatzailea dagoen biderkagairik, bai? Beraz, zean gelditzen zaigu adierazpen hau? Erro hiru gehi hiru bider erro bi, zati, sei. Bigarren adibidea. Kasu honetan, erroa batuketa baten barruan dago, beraz, bere konjokatua erabiliko dugu erroa kentzeko. Beraz, bat gehi erro hiru, bider, bat, ken, erro hiru. Zenbakitzailean, hiru, bider, bat, ken, erro hiru. Bai? Adierazpena. Dakizuenez, adierazpen hau identitate nabarmen bat da, eta bere eta formulatzoa ze dio, A gehi B bider A ken B berdin lehenengoaren karratua ken bigarrenaren karratua, ez da? Beraz, zelan gedituko zaigu izendatzailea lehenengoaren karratua, hau da, bat karratu, bat, ken, bigarrenaren karratua. Erro hiru karratu, hiru. Bai? Zenbakitzailea, momentuz. Horre utziko dugu, bat ken hiru, minus bi, zenbakitzailea kopiatuko dugu, hirua eta minus bia simplifikatu ezin dugunez simplifikatu, nahi izanez gero zenbakitzailea eragin dezakegu hiru bider bat hiru bider minus erro hiru ken hiru erro hiru zati minus bi, bai? Azkenengo adibide hau. Berriro ere erroak batuketa baten parte dira, beraz, bere konjokatua erabiliko dugu erroak kentzeko. Erro bost gehi
erro iru, bider, erro bost, ken, erro iru. Bai? Zenbakitzailea, ezan bezala, zatikiaren emaitza edo zatikiaren zenbakizko balioa ez aldatzeko, biderkatu behar dugu adierazpen berdinarekin, bai? Beraz, erro bost, ken, erro iru, bider, erro bost, ken, erro iru, bai? Beraz, hemen kontu ze, hemen izendatzailean identitate nabarmen hau daukagu, baina konturatzen bazarete, zenbakitzailean beste identitate nabarmen bat agertu zaigu, bai? Hau da, erro bost, ken, erro iru, eta guzti hori berdin, bai? Zein da honen emaitza? Lehenengoaren karratua, bost, bai, erro bost karratu, bost da, ken, bigarrenaren karratua, erro iruren karratua, iru da, ezta? Eta, gogoratzen baduzue, identitate nabarmen hau, A, ken, B, karratu, bai, kenketa baten karratua, zan, lehenengoaren karratua, ken, bi aldiz, lehenengoa, bider bigarrena, gehi, bigarrenaren karratua. Bai? Beraz, zelan gerituko da zenbakitzailea, lehenengoaren karratua, hau da, bost, ken, bi aldiz, lehenengoa, bider bigarrena, bai? Gehi, bigarrenaren karratua, hau da, iru. Eta izendatzailean, bi. Bost gehi iru, zortzi da, eta hau zelan geritzen da, ken bi, erro, bost, bider, iru, ezta? Bueno, hemen, konturatzen bazarete, faktore komun edo biderkagai komun atera dezakegu, bai? Bia atera dezakegu. Beraz, zelan gerituko da zenbakitzailea? Bia aterata, bi bider. Lau, ken, erro, bost bider iru, amabost. Bai? Eta izendatzailean bi bat daukagunez, biak kendu ditzakegu, eta lehenengo adierazpen hori, lau, ken, erro, amabost. Bihurtzen da. Bai? Hau izan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.